Urko, seguraldi izanen dugu bihar. Bihar zure sakeleko telefonoak esaten duena. Zerakizu, ja dagoeneko ez digute galdetu egiten seguraldi egingo duen esaten dizute. Horregatik utzi zenion, eguraldi gizun izateari. Bai, kompetentzia oso etorkizunik etzela, ez? Claro, kuadrian bildu eta batak bestari. Nire aplikazioak esaten du, eta orduan nik gogorazten behar nuen. Hemen nahola, barkatu. Oraindik jendeak galdetzen aldizu, eguraldi kontu ez. Bai, eta oraindik esaten didate, egunero ikusten zaitugu, Bai, 4 urte badira ez naizela agertzen, baina hori ez dut esaten. Bueno, segi ikusten, eta... Nola esan, sabeliztunaren panpina zinen edo baltzenekien zer esaten ari zinen? Bira hori hona da. Nik esaten nuen gizon floreroan nintzela. Nik fatxada bakarrik jartzen nuela eta atzean meteorologoak jartzen zuela jakituria. Baina bira, sabeliztunarena izan diteke. Bai, nik bestek esan dakoa, loritoen antzera, Loritoen antzera, grazia handiz, hori ere bai. Handia ni, baina grazia neukana besterik ez. Nahi zuten, Euskal Amona guziek nahi zuten biloba. Hori bai, amonek ikaragarri maiten duten eta maiten hauten. Hori da, eguraldik eman didan gauziko berenetako bat. Gogoan dut, bolada batez, beldur zinela, ez ote zinen hor kateatuko betiko rol horretan, ez da, enkasilatuko gaztelaniaz dioten bezala. Bai, izan ere, eta hori da adibidea, ez da, segurazki oraindik urteak pasata gero oraindik jendeak ere, eguraldikoa. Aurrena izan nintzen eguraldikoa, eta gero izan nintzen el de los ríos. Zebakizu, urarekin ere iragarkiak egiten nintzen, eta orduan gero izan zen, el de los ríos. Egia da oso lanbide markatua dela. Egunero sartzen zara etxeetan eta behin berriako kritikariak esan zuen bezala, telebistako simpatikoenak beti dira sukaldariak eta eguraldi gizonak. Eta orduan nik bien antza dudanez... Sukaldatzen moldatzen zara? Kaixki. Baina, itxura ere badaukat sukaldariarena, orduan erdi sukaldari, erdi apaiz eta gainera telebistakoa, elementu oso bat. Zure etxean izan gara inoiz eta hozkailua beti gutxi. Bai, egia da. Zertarako disfrutatu. Bueno, ez gaitezen desbidera. Dena dela, ari ginen eguraldi gizona izateaz eta enkasilatzeaz eta zorionez ez zinen enkasilatu, gauza gehiago egin zenituen, bi errepidean edo errepidean bi eta bertatik bertara eta beste zenbait saio irudipena daukat ikaragarri gozatzen zenuela zuk kameraren aitzinean alakoak egiten. Bira, kamera aurrean baino gehiago gozatzen nuen atzean. Ze kamera aurrekoa ez zait sekulan gehiegi edo bereziki gustatu. Bai, kontua da, niri gustatzen zait telebista medio bezala. Ez kamera aurrean agertzeak horrek dakarren ondorioa ez zaidalako gehiegi gustatzen. Jendeak ezagutzearena, jendeak zure bizitza agotan izatearena, egia da horrek ez ninduen erakartzen, ez? Baina, bakizu, bizitza hontan eta lanbide hontan ere astentzarenean, askotan ez duzu zer aukeraturik izaten, orduan, aukera hori sortatu zenez eta bazen edo hori edo langabezia. Esan, bueno, probatuko dugu. Eta horrek hasi nintzen eguraldian jakinda, nik eguraldia aztutik ere ez nekiela. Eta horrek ez ninduen batere eroso sentiarazten. Gero pixkanaka neurri hartu diot, baina adibidez aipatu duzuna bi errepidearen bai hor gozatu dudala ikaragarri. Sentsazio hori bai, hor bai, ze hor nire saltza zen. Jendearekin tratuan, umore puntu batekin. Bai. Ze hor egun bete pasatzen genuen jendearekin, haren bizimodua erakutsiz, bazen bere ustez telebistan agertzeko inolako meriturik ez zuen jendea, baina maiz agertzen direnek baino zer konta gehiago zutena, jendea da. Eta haiekin ikaragarri gustora, eta hor bai hor gozatu nuen. Bi errepidean oraintxe bertan itzuliko balitz ere gustora. Esan duzu, telebista asko gustatzen zaizula medio bezala, pasioa zen zuretzako, garai batean behintzat, gogoan dut, asko kontsumitzen zenuela, orduak eta orduak. Eta orain ere bai. Orain ere bai, segitzen duzu. Gogoan dut, beste garai batean... Bai, hori xerera, esan behar dut, zure referentziazko aurkezlea zein zen, Espainiako telebistetan. Maria Teresa Campos, oso gogoko zenuen. Bai, hori da lakastak, badakizu, berak ere bizimodu ilunago bat lehen ere izan duenez, eta bene egunkarirako elkarrizketa egin zidan, eta titular hori jarri zuen. Eta nire aita gaixoak pentsatuta. Honen karrera ordaintza zenbat kostatzen dut, eta zer esateko, eta Teresa Camposen antzekoa izan nahi duela. Hori baino geroago izan nahi zuen herrian, arriben, eta aita arro ikusi du semearen kontura. Ez dut traumatizatu genuenik. Gure aita beti izan da Aristi, eta orain da Aristiren aita. Eta hori gogorragoa izan da. Baina Teresa Camposena zen garai hartan berak bazuelako goizean telebistako saioa eta arratsaldean irratiko saioa. Eta orduan izan nuen nik nola aukeratu beharko handitan hori izan nahi dut. Biak gustatzen zaizkidan, niretzat hori izan mundiala, goizean telebistain eta arratsaldean irratia. Zei maite duzu gehiago, aita ala ama, hau da, telebista ala irratia? Biak esango dizut. Bai, ze biek eman didate asko. Egia esan, irratia orain harin ez deskubritzen, eta orduan orain nago maitasun historietan gozoena izaten den lehen zati horretan. Eta telebistarenekin berriz nago, behin maitasuna bukatzen denean eta besteren akatsak ikusten hasten zarenean, horre goten den haserreantze horrekin. Bueno, telebistez ari ginen. Esan diazu, segitzen duzula telebista asko ikusten, baina betiko moldean, ala telesailak eta ere sartzen dituzu hor. Betiko moldean gehiago telesailetan baino.
Ze hor daukat arazo bat, eta da, ez dut lortzen telesail batek ni engantxatzea eta segidan ikustea. Asteroko dinamikan ez behintzat, gero Netflix eta alakoetan, ikusten badut, ikusiko dut, arratsalde batean jarri hasi eta bukatu arte, hori bai, ta. Baina gero ez dut lortzen, hola engantxe hori izaterena, bihar etxera ez bueltatzen aizenean berriz ere atala ikusten hasiko naiz, eta horrelakorik ez dut lortzen. Orduan ez. Beraz, telesail bat galdetzen badizut edo eskatzen badizut, ez diazu emanen. Eta telesaio bat, telebista saio bat? Telebista saio bat. Etxekoa edo kanpokoa? Kanpokoa, lehen da eta gero etxekoa. Kanpoko telebista saio bat. Begira, esango nizuke, oraintxe bertan ez daukadala ere, hola saio bat ikustekoa, esango nuke, Salvados, ikusten dut gustora, bai, estilo hortakoak, ez? Dokumentalak ikusten ditudala esaten baizut, ez da sinesgarri geratuko. Eta gero etxe barruan ikusten dut asko, besterik ez bada ere haserretzeko eta kritikatzeko pentsatuta nola ari gara egiten. Eta zer nabarmenduko zenuke saio bat, ETV baten orain egiten dena? Nik uste dut ETV baten, eta horrek kezkatzen hau bereziki, ze, bueno, ETV batekin daukadan konpromesua lehen ere izan dudana eta orain dudan ere handiagoa da. Esan nuke, gauza batzuk oso ongi egiten ari garela lortzen, azken urteetan egin ez dugun zerbait, eta da ikuslearen gana gerturatzea, eta hori ja aurrera pausa handi bada, baina oraindik ere uste dut badauzkagula ohitura batzuk gainditu beharko genituzkenak eta oraindik kostatzen zaigunak. Konparaziora? Kanpoko telebistek bideratzen digula oraindik ere askotan, eta produktu bat sortzen dugunean, pentsatu behar dugula ze ikuslearen gana heldu nahi dugun, harren buruan jarri eta horretarako sortu. Eta ez beste telebistetan funtzionatu dutelako, molde hori bikoiztu eta euskeraz egin. Ez ote duen beste arazo bat batez ere ETV batek, eta da pentsatzen dela ikuslea, baina ikusle profil bakar batean, hain zuzen ere eremu euskaldunetako 75 bat urteko ikuslean. Bai, eta kontutan hartu behar dugu, ikusle horrek ere, akaso beste zerbait eskaintzen badiogu, ikusi ere ikusiko duela. Eta ikusle gehiago ere badirela munduan. Eta ikusle gehiago ere badirela. Geure ganatu beharko ditugula. Bai, eta batez ere erronka hortxe daukagula gainera, ze ikusleen gazten gana ez bagara heltzen, akabo. Arrobia landu beharra daukagu, bai irratian, eta baita telebistan. Beraz, ze saio, ETV batetik? Bueno, esango dut hau zago ikusten dudala oso gustora. Batez ere iritzi mailari esker. Horren kontura. Bai, baina urra honditanen fan amorratua naiz. Ederki. Eta, bueno, utikan Espainiako referentziak bi eman ditugu, eta aurkezle euskaldunik ez dizut eskatu, beraz, ETV bateko inoizko aurkezlerik onena zein? Urko Aristi, zalantza izpiri. Bestak esaten baditu eta puro batan jarriko nazu. Ez aldira gero eta hobean. Benetan, askotan esatu dugu krisian gaudela eta telebistarekin zerbait egin behar dugula, nik ez dakit inoiz ikusi dudan Julen Telleriaren mailako aurkezlerik ETV baten. Horren beste erregistrorekin, horren besteko etorriarekin eta horren besteko jatortasunarekin zentzurik onenean. Bai, eta gainera da bikaina bai telebistan eta bai irratian ere. Hasiera batean gurea zen, eta gero telebistak eraman du, eta noski horrek eman dio proiekzioa eta ikusgarritasuna, ez? Baina bai, argi dago, Telleria eta Arrak biak ere sekulako monstruak direla. Gainera badute batetik etorria, kamera horreko planta, baina burua ere oso ona dute. Eta gidoilariak ere ikaragarria dira. Zu pluralean egin duzunik singularrean, Antxon Musu bat, arrakera oso zure oso ona zer gertare. Eta gero, beste adibidea darkatu, Usabiaga. Adibidez iruditzen zait, Usabiagak bere ibilbidea ezagututa gainera. Eta Usabiaga daukan prestutasun hori, eta batez ere Usabiagak daukan euskara jator hori eta etorri hori. Zantu asko hitz egitea gustatzen zaigu bioi ala bioi, eta zuzentasun hori nahiko nuke neure buruarentzat. Guztiz ados. Orduan uste dut Usabiagak eskolak eman beharko lituzkela, bai telebistan bai irratian, baina asko dugula ikasteko Usabiagaren gana. Ederki. Aipatzen ari ginen telebista ikusteko molde berriak, plataformak, Netflix aipatu duzu, YouTube ere aipa genezake, beste molde batean, hizkuntz gutxitu batean diharduen telebista batentzat panorama ez ote den inoizko zailena, ezta? Nik uste dut egin beharra daukaguna da krisitik beti aukera bat atera. Eta orduan, nik uste dut egoera zaila dela. Bai, jauna. Bai, eta ideograma japonieraz, txineraz edo japonieraz. Baina uste dut egia dela. Zain zuzen ere, nola, handi horiekin hortan lehiatzerik ez dugun, zaila izango da. Lehia gaitezen hain zuzen ere, handi horiek iristen ez direnetara, ez? Eta hor badugu beste esparru bat, guk landu beharko genukera.
Beira, Lander Garroren zutabe bat etorri zaigu gogora. Ark zioen egun ETV bat dituen audientziekin zuhur jokatu ordez, jokatu beharko genukela ikaragarri ausarki, eta proposatzen zuen gizaseme bat jartzea Larrugorritan alboka jotzen 24 orduz ea zer gertatzen den. Zu bakizu ETV inoiz egin den gauzarik ausartena izan dela Sorginen Laratzan agertzen ziren brasildarrak. Hola, luma askokin eta azaltzen zian dantzan garaibateko kabaret estilokoak. Bai, edo... Pelikula erotikoak ere euskaraz eman izan dira. Telebistetan, telebortzen ezote zuten kakao marabillau garai berber. Estilo hortan, baina gogoan dut ere, ETV-en bazela saio bat ganbaran bai izenekoa, eta bertan striptease bat izaten zen beti saio bukatu orduko. Osan izut, ETV-en ere gauza ausartak egin izan dira. Estepan Aldamiz, bakarrik alaparlebu. Bai, haren kareta ausartagoa zen saioa bera, baina bakaso. Bueno, baina uste dut, bai, ez gauza ausartak egin behar direla eta ez bakarrik garaia erakutsi. Eta gero... Ni ere Larrugorritan ateratakoa naiz, orain ari naiz pentsatzen bi errepideanen atal batean. Bai, egin genuen bikini operazioaren gaineko atal bat, eta gimnasioko langi bat. Eta ETV nahieran egonen alda. Jakusien sartzen ginela. ETV nahieran egonen da. Bai. Bueno, konprobatuko dugu. Bai, kaso txertatuko dugu elkarrizketan. Bi errepidean bikini operazioa. Bueno, ETV bat kinka larri xamarrean, ETV bik ez du laguntzen aurreko batean, halako elkarrizketa batean, Elisabete Garmendiak zioen ETV bat dela, ETV biren senide pobrea garai batean neskame edo morroi bidaltzen zuten hori. Ados? Bai, neurri baten, bai. Zer gertatzen den, azkenean jakin behar duzulazuk zenbat arrautzu dauzkazun eta arrautzoiek zein saskitan jartzen dituzu. Matematikak ez dira beti konponbideri justuena izaten, eta erdi ere ez da izango, ezta? Ze hor beste aldagai batzuk ere hartu behar dira kontutan. Hor kontua da, zuk jarri dituzun baliabide horiek zure asmo edo borondatearen isla behar dutela, ez. Argi dago ere, ez ginakela inora iritsiko, baldin eta egiten ariko bagina hori inork ikusten ez duen telebista bat. Nik ulertzen dut ETVk baduela helburu bat, eta azkenean bada mundu erdaldunera, ez, euskeratik eraikitako mundua helaraztea. Nire ustez horrek beharko luke ETVren helburua. Gauza batzutan bai eta beste batzutan ez. Baina nik uste dut, eta hori telebistaz bakarrik ez aritzeko, irratia ere aritzeko, ze irratian ere badaukagu dikotomia hori, nik uste dut oso argi izan behar dugula EITB-ren barruan erderaz ari direnen helburuak zein behar duen. Ez batak besteari itzale egitea, hori da gerta daiteken goziko okerrena. Eta batzutan gertatzen da, tamalez bai. Nik uste dut egin behar duguna da euskerazkoei bidea errezteko, erderazkoetik babes bat eman. Baina ez alda garaia apustu ausartagoak egitekoa. Gasteizko Legebiltzarrean lan saio batzuk egin dituzte, lan talde bat eduki dute EITB-ri buruzkoa, eta hartan Kike Amonarrizek datu bat bota zuen EITB sortu zelarik, Euskaldunak ziren Euskal Autonomia Erkidegotarren artean 16%, egun 94 dira. Ezin da gauza bera egin, egoera soziolinguistiko batean eta bestean. Nik uste gogoeta bat behar dugula EITB-ren barruan. Bai, hizkuntza politikaren aldetik, bai egiten ari garen eskintzaren aldetik, bai gure lan moldeen aldetik, ze hain zuzen ere momentua uste dut alde hortatik oso garrantzitsua dela. Digitalizazioaren arekin gure lan moldeak ere aldatu beharko ditugu. Belaunaldi aldaketa bat ere ezinbestekoa izango da. Sekundutan hartu behar dugu, bataz besteko adina EITB-ren barruan 55 urtekoa dela. Eta hor, gaztetze bat ere behar du gazte nintzateke, oraindik. Bai, gaztenetakoa. Bakaso oposizioak egiteko tenorea iritsi zait. Animo. Orduan uste dut, guztia hortan, bai behar duguna, eta guztion eztabaida zintzo bat behar dugula. Mai inguruan bildu. Gertatzen dena da, susmoa daukat, mai inguruan biltzen garenean, denok jartzen garela pixka bat defentsiban, pentsatuta norberaren pekatuak eta ajeak aterako direla, eta horrek eztabaida ez du errezten. Aipatu duzu parlamentuko ponentzia, baina parlamentuko ponentzia legegintzaldia ere bukatu da, eta aurrera bidea hundirik ez diogu ikusi. Orduan, egin dezagun guztio, osnarketa serio hori. Nork egin behar duen, eta norbera pentsatzen du, edo uste du egurra emanen diotela, eta bueno, hor eztabaida gaietako bat izan zen hain zuzen ere, nork egin du behar duen EITB-en, eta hor planteatzen zen badirela bestelako ereduak, konparaziora BBC-k darabilena, edo BBC-k darabilena, horre aditu independenteak dira agintzen dutenak, eta ez politikariak. Bai, bai parlamentuko ponentzia hortan, bai unibertsitatean egin den ikerketan, bai etxe barruan egin den inkestetan, eta gauza batzutan badago nahiko adostasuna, eta bat bada hori gobernantza eredua ez. Nola aukeratu behar den, etxe honetako zuzendari orokorra, organoak gainerakoak ere nolakoak behar duten, konfidantzazkoak behar duten, ibilbide profesional baten aurrera egindakoak behar duten, edo. Nik uste dut hori ezinbestekoa dela, ez? Batetik, efektikamente behar du irizpide profesionalarekin aukeratutako jende talde bat egotea. Eta hori egia da beti ere ez dela erraza izaten. Batzutan etxetik ere esan izan dugu
jendeak ez duela ardura posturik nahi, eta hori neurri batean ere egia da. Ze nire kasura etorrita, adibidez, nik neronek ere kasu honetan irratietako zuzendaritza hartu badut, neurri handi batean horregatik izan da. Norberen, kasu honetan nire, ariketa... Horretan agindua zen, bai, imaginatu dut horregatik aurrera. Orokorretik lehen da bizi, eta gero, esan edo nork agindu beharko luke zure irudiko, ereduak zein izan behar du? Nire ustez ereduak behar du profesional bat. Noski, ezin pentsatuko dugu ere gobernuak edo kasu honetan parlamentuak horri inolako esku sartzerik izango ez duenik. Zerbitzu publikoa da eta zerbitzu publikoaren ikusi dugu EITBko buru edo Bingen Zupiria, edo politikatik zetozenak eta politikara joan direnak. Maite Iturbe momentuz politikatik ez da etorri eta ez dakit politikara joango den, baina Etxebarrutik sortutako figura bada. Eta kasu hortan uste dut bide hori ona dela. Etxea ongi ezagutzen duen persona bat behar du, ze hori ere bestela bada zailtasun bat, kanpotik etorritako inongo extraterrestrerik ez gaitu salbatuko, eta orduan edo barrukook egiten dugu iraultza egin behar bada, edo kanpotik oso zaila da. Eta orduan urko, zu nola iritsi zara EITBko irratietako zuzendaritzara? Nik arazo handi badokat, lakasta, eta da ezezkorik esaten ez dakidala. Egia berdaderua. Eskaintza egin zidatenean, batetik pentsatu nuen amari zer disgustu eman behar nion, baina hori Etxebarruan kudeatuko nuela pentsatuta. Eta gero ikusi nuen bi aukera nituela. Orain arte bezala, kanpotik EITBri egurra ematen jarraitu, eta uste dut hori bere hortan ez dela bat ere eraikitzailea, edo egurra ematearekin batera, ze gauza batzuk ondo egiten dira eta horiek onartu eta txalotu egin behar dira, beste batzuk okerra egiten dira eta horiek aldatzen saiatu behar dira. Eta aldatzeko, benetako iraultzak askotan barrutik hasten direla uste dudanez, pentsatu nuen, hor zuzendaritzan egon da, aukera baduzu, zuk sinisten duzun horren alde egiteko. Era berean, akuilu ere izan daiteke, zure antzera belaunaldi gazte bat, ze horrelakorik ere badaukagu. Batetan komentatu diazu, EITB barruan badagoela jende asko gauza berriak egin nahi dituena. Bai, ze egia da, kanpoan egon daiteken prejuizioa dela, EITBen dena funtzionarioak dira, soldata on bat dute, postu on bat dute, eta beste kezkarik ez dute, eta hori ere ez da bat ere justua. Ze EITB barruan olakorik ere badira, baina bada ere jenderik, benetan proiektuan sinisten duena, eta esaten duena, hau aurrera behar dugu bai, eta aldatu behar dugu, garai berritara egokitu behar gara, eta orduan, uste dut salto hori egiteko momentua badela. Eta orduan horrek akuilu bezala balio badu, gisa hortako bat zuzendaritzara iritsi dela. Bai, niri zalantza geratzen zait zurekin. Eta kontua da, ea kudeatzaile on bat irabazi dugun, edo kazetari bikain bat galdu dugun. Kazetari bikainaz naiz. Zer nolako kudeatzailea zara? Eta kudeatzailea nagusia. Kazetari kaskarra eta kudeatzailea okerragoa. Elkarrizketa prestatzeko, irakurri ditut zure elkarrizketak eta bago bat oso ona, Gaztezulon egindakoa, 2008an, 2010an, nornon bait. Eta hartan galdetze dizute, zure lanean zer gorrotatzen duzu? Eta gogoan alduzu erantzuna? Ez, gogoan dut izan nuela. Bai, alde esan nuen. Bida, hori da gehien gustatzen zaidan gauzetako bat. Badakidala horren batzuentzat nagusien naizela, eta orduan gorrotatuko nautela. Nire burari helburu bezala jarrita diot, eta batez ere nire amak agindu hori emana didalako, baina jendeak oraindik hitz egiten dizu. Orduan, nire amaren kezka da, jendeak gorrotatu berroten hauen eta ezoten hauen... Eta hitz egiten dizu jendeak? Momentuz bai. Eta horrekin tematuta nago erakusteko beste molde bat ere litekena dela. Aurrekoan lankide batek esan zian nire bulegora etorrita. Jo, amorra ematen ditze, ona etortzen naiz, eta zu empatiko hasten zara zer moduz, kezkatuta ez, eta... Horrek ja nire diskursua desmontatu egiten dit, zen iban atorrona borrokara. Eta, claro, ikusten baduzu hain empatiko zaudela, eta orduan zen, baina gero borrokarako motibo hori horre gongo denez, hori ere landuko dugu, baina. Ikusi dugu, oso simpatikoa zau, badakigu denok. Horrela gine dugu izan ere, denboraldetik gaizki gabiltza burko, eta horrendik hotza interesgarri asko baditu aipatzeko, da aipatu nahiko nituzke. Konparaziora, aipatu dugu nagusia zarela, zuzendaritzan zabiltzala, nafar bat EITBko zuzendaritzan badatorkit gogora nola zen pelikula ura, estatu batuar bat zera Arturo Erregearen gortean edo horrelako zerbait. Ikuspegi nazionala EITBen nola dakusa zu bezalako arribeko seme batek? Hori garai batean askotan gertatzen zizegun eta sarretu egiten ginen, EITBen hasi ginen jantzi, eta kazetari naparra, bizkaitarrari ez diote jartzen, ez, abizena. Beira, sorginalaratzea niarduenean, beti, eta orain Juan Cruz da Casta nafarra, hori da. Eskerrik asko Euskitze Gipuzkoarra, eta, derrentzat ere eskuminak, ez da deus larririk. Naturaltasunez bizi behar da, ezta? Eta hori uste dut, hortan, erantzukizun berezia daukagula guk ere EITB bezala. Jakinda, gainera, Nafarroara iristeko zenolako zailtasuna dauzkagun, gaur egun ari dira pixkatu betze, baina oraindik ere zailtasuna dauzkagun.
iparraldera nire izten garen nola izten garen, baina uste dut ez dela gainera bakarrik kuota kontua. Baizik eta errealitate horiek ikusarazteko ere obligazioa bete beharra daukagu. Eta horrekin tematuta nago. Orduan, batetik egia da Nafarroako deskonexio batzuk egiten ditugula, eta egin beharko dira ere behar bada Nafarroako jendearen gana gehiago gerturatzeko, baina uste dut zubia ere kasunetan beste norabidean ere egin behar dugula. Eta da, normaltasun guztiarekin beste agendan Nafarroako gaiak ere txertan. Gogora etortzen ari zitzaidan Arestian esan duzuna, eta moztu zaitut, baina ongi zetorkidan beste gai batekin lotzeko. Saiatzen zarela umore honez eta modu honean harremantzen zure lankideekin. Hori mantentzeri badago kasu guzietan, ez bakarrik bera begira baizik eta baita gora begira ere erran nahi baita. EITB-ko irratietako buruak presio asko jasotzen alditu, konparaziora hauteskundeak hurbiltzen ari diren honetan. Ez da hurbiltzen ari diren, ala ez, elkarrizketa grabatzen ari baikara, jakin gabe bertan bera utziko dituzten ala ez, koronavirusaren kontura, baina EAEn aurki hauteskundeak ingurumari horretan presio handiak? Bai, presioarena izan da norbera nola hartzen duen. Zuretzat presioa dena egiten duenarentzat ez da presioa izango. Zuk marra gurrean nun jartzen duzun horren araberako da presioa. Presioak izaten dira bai, juzgatzen da askotan gure jendearen lana. Presioak bai goitik eta bai betik. Eta nik alde hortatik erantzuna saiatzen ez beti argi izaten, eta da profesionalki egin du, orduan ondo egin du. Gero bestelako irizpideak egon daitezke, denbora gehiago eskaini diogu, gutxiegi, zerbait leporatu dakioke edo profesionala ez den zerbait egin du. Eta hori aski da. Esan nahi dut, hauteskundeak aipatu ditugu begira, ezagun atzera, arrazagoa baita. Zaldibarko, zabortegiko kontua, auzia, horrekin presio handiak? Bai goitik eta bai betik. Kasuntan, gaia berez delikatua zelako, horri gehitu behartzaio, eta ni uste dut implizitoki bada ere Jaurlaritzak berak aitortu duela, politika komunikatiboa ez dela kaso behar bezain eraginkorra izan, eta horra adibidez euskerazko komunikabideetan izan dugu, eta horrelaxe helarazi diogu Jaurlaritzari. Bozeramale ofizialik euskeraz ariko zenik ez da izan krisialdi guztian. Eta orduan uste dut hori ere zaindu beharreko kontu bat dela. Batez ere holakoetan beste arrisku bat ere badelako, eta da bozeramale ofizialik faltan, kanpoko jendea bilatzen duzu, eta kanpo jendeak batetik ez dauka zertan gaiak gehiegi kontrolatu, eta bestetik akaso gainera sortu dezakezu bestelako sentsazio bat, edo bestelako gaia ez duzu behar bezala lantzen, ez? Eta hor behar dugu, kasuietan ere, lehentasunak ere behar du, euskerazko komunikabideetarako bozeramale ofizialik izatea. Beste kontu bat. Eta gero horri gehitzen zitzaion barkatuta da, langileen aldetik ere, ari ginen segurtasunan kontuekin, eta osasun kontuekin, eta hori ere gai sensileak dira. Eta hau langile bat etortzen zaizunen, esatez handik etorri dela, eta eztarriko mina sentitzen duela, eta baina era berean zuk ardura bat ere baduzu, ze komunikabide publikoa zaren heinean, guk erabakitzen badugu adibidez, lankiderik ara ez dugula bidaliko, alarma hori larriagotzen ari gara. Eta hortan ere ezin gara erori, ez? Orduan, nahiko kasu zaila izan da. Badakizu, ezagutzen nauzulako, umorean oso errepikakorra naizela, eta orduan, jite honetako elkarrizketetan, hainbatetan errepikatu dut txiste bera. Euskal esparru komunikatiboa existitzen da, edo animalia mitologiko bada. Eta elkarrizketa prestatzen ari nintzela, bururatu zait, adar bakarra edo unikornio hori zuzarela. Izan ere, EITB-ko zuzendaritzan zaude, baina horretik tokikomeko burua ere izan zara. Esan dut uztartu dituzu edabide nazional publikoak eta tokiko edabide herri ekimenekoak eta zuzara. Euskal esparru komunikatiboa, urko aristida. Baina begira ze paradoxa, ze hori aipatu duzula, tokikomeko zuzendaritza onartu nenean, batzuentzat heroin nintzen. Eta motibo berdinarekin eta konpromezu berdinarekin onartu dut orain. Zerbitzu publikorako bokazio berarekin. Eta orain EITB-ko zuzendaritza helburu eta asmo berekin onartu dut, eta orain batzuentzat traidore naiz. Eta orduan hori niretzat gogorra izan da. Hain zuzen ere zubigintzarekin tematuta nago ni. Eta uste dut bietan aritu izateak balio beharko lukela momentuz bananduta eta aparte ibili diren bi mundu gerturatzeko. Eta horrein izango diazu, baina hori Jonan Fernandezen lana da. Jonan lortzen ez badu, Aristi lortuko da. Ederki. Esan duzu gogorra izan dela, kritika jaso dituzula, sariak ere bai, konparaziora zilarrezko gehitu saria berriki. Eta hori izan da, nolabait ere, hori onartzea izan da, nolabait ere, publiko handiaren aitzinean, armairutik ateratzea edo berrestea. Bai. Ez du zertan, Ez du zertan, egia da, ez du zertan. Berez da, baina elkarrizketetan bai
horren kontura egindako elkarrizketetan bai aipatu duzu zehazki eta naturaltasun osoz. Bai, hori bai. Baina saria berez da, hain zuzen ere, sari txarra eta ona izaten da. Orduan txarra zen boxenkoentzat, gehi mugimenduaren kontra esaten dituztenena. Eta kontrako aldean jarri nahi zuten hain zuzen ere kazetarien lana zen garrantzitsua zen, ez? Eta hori irudikatuz, irratian horri ez tratarea ematen genion. Baina egia da, ze beti ikusi izan dut jendea beldurrez edo geratzen dela zalantzan, galdetuko dut ez dio galdetuko, ez? Eta orduan nik askotan igerri izan dut hori. Egia da sariaren kontuarekin jendeak errezago zuela galdetzeko, galdetu du eta erantzun dut baietz naturaltasun osoz. Gogora etorri zitzaidan horren kontura, armairutik lagunen artean atera zinenekoa eta hor pasaizu bat bada, susto hartu genuen gure etxean, neska laguna eta bio laguna baitzara, deitu zenuen esateko oso gauza garrantzitsua zenula esateko eta etxera etorri nahi zenula faltzea, eta izutu ginen, gaixo ote zinen edo zer gertatuko zen, eta esan zen igunean homosexuala zinela, esan genuen, hombre, jakina aurko. Haze sorpresa. Haze sorpresa, bai. Bai, kontua da, nire kasuan adibidez, momentu hori, denok bizi dugun momentu hori non kontatu beharra daukazun, are zailagoa izan zela, ze nire orduko bikotearekin adibidez, izkutuko harreman bat banuen, non inorketzekin horren txintik, horren berririk, eta harreman hori gainera nahiko gaizki bukatu zen, besteak beste, gaitzlat bat tarteko, ura ere hiltzelako, eta orduan, nik bi korapilo neuzkan, korapilo bakarrean, ez? Eta orduan, momentu bat iristen da, norberak bizi du, batzutan lehenago, beste batzutan beranduago, nun korapilo hori askatu beharra dagoen. Eta gero ez da gauza bera igual bikotekideari eta bioi esatea edo herriko lagunei konparaziora. Bai. Herriko lagunena bereziagoa izan zen, Herriko lagunena izan zen gure kuadrillako baten soltero despedidan, agurrean. Marko konpara ezinean, beraz. Bai, bukatu genuen denok negarrez. Batek aita izateko nolako zailtasuna zeuzkan eta ze presio sentitzen zuen kontatzen hasi, nik nire historioa kontatu eta orduan bukatu genuen antxe 8 marmorroi, danak zein zein handiagoak, danak nehar batean, eta hori ere berezia izan zen. Bai, oso zaila da bizitza honetan beti desberdina izatea, eta horregatik batzutan esaten dugu gaur egun egoera errexagoa dela, segun eta ze testuinguruak ere desberdina dira, eta adibidez herri txiki batean, herri handi batean baino zailagoa da. Beti oso arribe dela munduko, behintzat Euskal Herriko herririk ederrena, Haurtzaroan ere hala ikusten zenuen, nola bizitzen zenuen? Alde horretik ez du traumarik bizi, zantzuertan ez du traumarik bizi, eta gero sorteari izan dut familiarekin, ze familiak ere guztiak ez dira berdinak, eta nire kasuan nire familiak hori oso erreza jarri dit, nire amaren gandik hasita. Ezin arroago daude zurekin. Bai, eta nire bai, uste dut familiarekin, eta herrian ez dut sekulan horrelako hori sentitu, baina egia da, beti izkutuan ibili behar izan duzula, gezurretan ibili, Iruñara ikastera zatoz, eta horrek nolabaiteko askatasun apur bat ematen dizu, baina askorik ere ez. Eta orduan, ikusten duzunean gezurrak zeinen errez ateratzen zaizkizu, orduan ikusten dut buruan, niri behintzat harrek egin zidan karrak ez. Eske gezurrak ateratzen zaizkit, egiak baino errezago. Eta ez dut nik horrela bizi nahi ez, eta momentu hori izisten da, esan duzuna, onaino. Eta gero kontatu duzun esperientzia hori oraindik armairuan zinelarik, nola baitere, zaite metafora gehi gustatzen, baina adierazgarria da. Bikote harreman bat, inori kontatu gabea, eta oso egoera gogorra. Bai, gainera ezaugarri asko zituen, ez? Batetik adina aldea handi xamarra zegoen, bera askoz gazteagoa zen, eta orduan horrek eriotzarena eta ere lazgarriagoa egiten du, ze berez latza baldin bada kasu hortan lazgarriagoa. Izkutuan bizi beharra, 4 urte izan ziren, minbiziaren kontra bizi genituenak, eta inorekin konpartitzerik ez, eta hori norberak barruan irensten duenean, bai, gogorra da. Eta batez ere ikusten duzunean, gauzak garrantzitsuak direla batzuk eta besteak ez hainbeste, ez? Eta orduan horrek erakusten dizu, behar bada, harreman hori ezagun egitea asko zerrexagoa izango zala eta gauzak erraztuko zituela eta benetan kezkak beharko lukela gaitzaren kontrako borroka eta ez besteak, ez? Baina, denetik ateratzen da ezer positiborik eta pentsatu nahi dut, Gorkari esker, Gorka zuelako izena, ikasi nuela gauzarik eta orain uste dut pertsona hobexagoa naizula gertatuko horri esker. Pertsona ezin hobea urko, besarra handi bat, izan nahi iritxea da. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.